Batzuetan koloreak gugan eragiten duten sentsazioen arabera sailkatzen ditugu. Dagoeneko ezagutzen dugun sailkapen batek esaterako, kolore hotzak eta beroak bereizten ditu. zirkulu kromatikoa aurrean genuela esaten genuen, gorria, horia eta laranja kolore beroak zirela. Eta urdina eta berdea, hotzak. Morea, hotza zein beroa izan zitekeen. Urdinetik asko bat zeukan, hotza zela genion, eta gorritik asko bat zeukan, beroa. interpretazio hauek denontzat ezagunak diren teorietan oinarritzen dira. Eguzkiak esaterako berotu egiten du. Beroak beraz tonu laranja eta gorriskak dauzka. Elurrak ostera oztu egiten du, beraz hotzak tonu urdinska dauka. Koloren argitasuna eta iluntasuna kontuan hartuz, beste mailaketa bat egin daiteke. Zirkulu kromatikoan ikusten duzuenez, tonu berde horiskak, horia, laranja eta tonu gorri laranjak, kolore argikotzat arditzak egu. Berde urdinska, urdina, urdin moreska eta morea ordea, kolore iluntzat hartu hoi ditugu. Zailkapen honen arabera, kolore berde garbia, tonu berde horiskak eta berde urdinskak, kolore gorri garbia eta tonu more gorrizkekin batera, kolore neutrotzat ardaitezke. interpretazio hauen oinarrian dauden teoriak, gizakiok koloreez daukagun ikuspegiarekin estuki erlazionatuak daude. Izan ere, gehienok antzera ikusten ditugu koloreak. Aurreko bien batuketa eginez, irugarren mailaketa interpretatiboa osa daiteke. Gorria, laranja, horia eta euren arteko nahasketetatik lortutakoak kolore berotzat hartu ditugu. Eta gorria salbu, laranja, horia eta bien arteko nahasketen ondorioz lortutakoak kolore argiak direla esan dugu. Kolore urdina, tonu more urdinskak eta tonu urdin berdezkak, otzak eta ilunak direla esan dugu. Margolari batzuentzat kolore berdea, tonu berde horiskak eta berde urdinskak kolore bustiak dira. Laranja, gorria, morea eta euren arteko nahasketetatik lortutako koloreak berriz lehorrak Dagoeneko badakigu oinarrizko kolorek ez daukatela bestelako koloreen nahasketarik. Hau da, kolore garbiak dira. Beraz, kolore osatuak kolore bi edo gehiago nahastearen ondorioz lortutakoak dira. Kolore osatuen artean azpi sailkapena eginez, batetik kolore osatu bitarrak dauzkagu. Hau da, oinarrizko bi koloreren nahasketatik sortuak. Horrela bada, tonu berdea lortzeko horia eta urdina nahasten dira. Laranja lortzeko horia eta gorria nahasten dira. Morea lortzeko berriz urdina eta gorria Bestetik, kolore osatu irutarrak dauzkagu. Kolore hauek, oinarrizko koloreak batez besteko jakinetan nastuz lortzen dira. Nasketa hauek moldez eginez, koloreetako paleta osoa osa daiteke. Modu berean, oinarrizko hiru koloreak elkarren artean erdibana naztuz beltza lortzen da nasketa egiten badugu emaitza beltza baino gehiago gris iluna dela oartuko gara. Beltzaren antzekoa hori bai, baina ez tinda edo margo beltzaren tonu trinkoa Tonu morea, horitik neurri bat, gorritik bi eta zianetik beste bat nahastuz lortzen da Lurraren tonuak, horitik bost neurri, gorritik bi eta urdinetik bat nahastuz lortzen dira. Eta berdeskak lortzeko, horitik bi neurri, gorritik bat eta urdinetik iru nahazten dira. Gainera, nahazketa hauek guztiak argitu edo ilundu egindaitezke, zuritik zein beltzetik gehiago edo gutxiago erantziz nahasketari. Ikusten duzuenez, nahasketa ugari egin daiteke eta nahasketa bakoitzeko kolore bana lortzen da.